Jokin Lizeaga, 52 urte, Urnietarra. Jarri zaitez tarte batean Jokinen azalean. Punta-puntako mendiko korrikalaria zara, makina bat lasterketa irabazitakoa. Lasterketa batean parte hartzen zabiltza Asturiasen, lehena zoaz. Bapatean, elurrak estaltzen zuen zuloaren ahoa zapaldu eta 15 metro behera erortzen zara, makina bat kolpe jasoz. Hildako animalien ezurrak alboan, bizirik irtengo zen zalantza, oihuak, lagundu etzion korrikalari hura, lagundu ziotenak, hotza, mina, bizitzeko gogoa. Askotan aipatzen dut zuloan egotearena, makalaldi bat izaten dugunean erabilioi den esamoldea baita. Baina Jokin benetan egon zen zulo ilun eta sakon batean. Zulotik irteteko bidearen zati bat egina dauka, baina ez da bere halakoa izaten ari. Apirilean 4 urte beteko dira eta oinazea hor dago. Gure muga eta gaitasunekin bizitzea bera erronka bat da. Horra Jokinek parez pare duen lasterketarik handiena. Bizitzea bera baita garaipenik handiena. Bueno, arratsaldeon, Jokin, Arratsaldeon, eskerrik asko. Hemen pixkat zure historia partekatzearren, gainera punto batzuk badaude elkarrekin edo ditugunak eta eskerrik asko partekatzearren. Zu mendian korrika ibili zera ikaragarrizko maila altuan eta orain dela 3 urte eta erdi ia 4 eduki zenuen istripua Asturiasen, ezta? Pixkat besterik ez bada jendeak ulertu dezan ez duenak ezagutzen zure historia. Zer zan gertatu zen Asturiasko lasterketa hartan? Zer gaina, lehen hasi zen, ez, edo? Bai, arratsaldeon, Mikel. Eskerrik asko zuri, eta zoroitzadatik. Eta bai, diozun bezala, ja, laister apirilean 4 urte. Lasterketa batean, teorian arriskutik kanpoko eremu batean, edo lasterketa kontrolatu batean, bai, lehenengo nindoala. Elurgune batean edo, zapaldu eta lurrazpian edo bukatu nuen. Hasiera batean ez jakintasunak, Gainera, gogoratzen naiz irakurri izana, pasatu zidan lehenak edo etziala gelditu edo horrelako zerbait, ez? Baina gero bateron batek bai emantzula alerta, ez? Bai, bigarrena eta hirugarrenak, agian ni behian negoelako, ez nuelako bulik egin lehenengo minututan edo, ikusi gabe, entzun gabe eta ni ere konturatu gabe pasa ziren. Aldizko laugarrenarekin hitz batzuk bai, lortu nituen nire oihuek edo nire deiek bai eman zioten berari abisu, baina zori gaitzez pertsona ni bezalakoa ez eta martxa egin zuen helmugaraino, 3. sailkatuz eta eskuak goian zituela. Eta gero, behin ja bat pasa eta gero konfiantza hartu eta han adi eta indar guztiak oihu egiteko edo noiz urrengoa pasako jarrita gero lortu nuen, ez da, 5., 6., 7. gelditu arazi nituen. Eta, beraiek egin beharrekoa egin zuten, gizaki normala bezala, baina, eskertzen diet, oraindik, niri emaniko babesa eta agian beraiek ez balute lortu dei horiek entzutea, ez nintzateke hemen egongo, beraz asko zor diet oraindik. Nola gogoratzen duzu geroko momentu horiek denak? Atera zintuzten nian, atera igo zinan bastante, baina hala ere atera zintuzten bertatik. Bai, minutu batzu pasa, buila batzuk egin, elurra urtutzen ari zen, beraz ur jauzi bat ere bihurtu zen, ezta? Zulo hartako egoera, ezta, ura erortzen zen, orduan egindako builak eta neronek ere ez nituen entzuten, eta momenturen batean arre doso egin beharri, edo heriotza edo bizitza jomuga horretan, bizitzari heldu nahi eta eskalatzen hasi nintzen, ezta, metro batzuk igo. Baina gero handik gora ezinezko bihurtu eta gelditzen nintzen, ezta, 6-7 metro igo nituen eta beste 6-7 nituen goruntz eta hankieto eta lehenengo ordu erdia edo oso gogorra, ezta, bakarrik, onartuz, heriotz edo, bertan geldituko nitzala eta momentu batzutan, umeak, bikotea eta agurtu ez dakit, baina pixkat beraiekiko despedida txiki bat eginez.
Eta ondorenak, handik ordu erdira edoia kontaktua lortu nuenean, postasuna eta tristura, ezta? Orduan hasi nintzen negarrez, ordura arte eutsi nion, pixka bat indarrei eta bueno, aukerak bazerela bizirik ateatzeak jakitu nintzen. Eta hotzari aurre egitea zen, ezta? Ordurako ondorengo indarren kudeaketa eta alaxe izan zen, ezta? 3 ordu, suhiltzailea sartu zenerako, asko, temperatura oso bajuetan arratera ninduten, 31,8, 32 gradutara. Ordurako gibela, giltzurrunak eta neroni ere indar xauketa ondiena eginda, baina bai, suhiltzailea sartu eta bai, beraiek tiraka, lortu zuten kanpora edo ateratzea, polea batzuen bitartez. Eta hor, egia da, suhiltzailea sartu eta handik minutu gutxira, nire burua ahaztuta dago, ezta? Baditu hor utxune bat, 3-4 ordukoa. Ez dudala goratzen, helikopteroa, kamila, guzti horiek maniobra, sorbalda sartzeko ez ditut gogoan eta ez nituen izan. Eta handik ordu batzuetara Arriondaseko ospitalean, ezta, esnatu nintzen. Beraz, bueno, indar guztiak 3 ordu horietan xautuko nituen eta geroz, beraien eskutan jarri nitzanean, segun ona gorputza erlajatu eta utxune hori badaukat, baina bai, bonberoek bere lan egokia egin zuten, angelitu ziren kideek ere bai, eta nik nire aportazioa egin nuela jakitu naiz. Norberak ez badu zulotik irten nahi, ez? Bai, han errexena, ze suerte txarra, damuan, egarrak egin eta bertan onarpena eriotza tokatu zaitzula onartu eta han kikilduta gelditzea zen eta denbora epe motzean pentsatzen dut, hotzez akabatuko nintzakela, hori ere pentsatu nuen, ezta, ze itzaltzen da lehenego, nola hasten den, ezta, heriotzaren bide hori, pixkat beldurra eta, bueno, pentsamentua ematen zidan, ezta, ze gertatuko zezai, lo hartu, zer, eta, bueno, zorionez, nik aurre egin nuen, bizi egin nahi nuen, bizitzak baditu momentu gogorrak, nik ere tokatu izan zaizkit, baina onak ere bai, jakitu nintzen eta nik uste dut horrek eman zidala indarra, ezta, eta momentu hemen gaude, ez nahi bezain ondo, baina oso ondo. Bai. Gero zulo horretara itzuli zarela entzun izan dut, ez? Jetxi zinela berriz eta utzi zenuela gutun bat argazkita guzti. Bai, alaxe da, ezta. Ondoren, egia da, bizitzari agian beste zuku bat atera nahi diozu edo beste ikuspegi batetik ikusten duzu, ezta, bizitza, heriotzatik hain gertu egon da. Baina nire agian bi beharrak ziren, bat kirola, mendia, berriro ere lasterketak eta bestea zuloa bisitatzea, ezta, eta hori nituen, ezta, bi horiek, bi burua nagusiak ziren noiz ara jungo, noiz bisitatu, noiz indarrak eduki, area juteko ere. Hasiera batean jun nahi nuen, baina ez nuen eguna topatzen edo ez nuen balentria hori topatzen eta bai, gerturatu nintzen, ezta, urri edo azaro batean, handik 6-7 hilabetera, gotzon dirin laguna hartu, soka lagunaan, suhiltzailea bera, ondo sokak eta prestatu eta bai, ezagutu nahi nuen zuloa, eskerrak eman nahi nizkion, ezta, zergatik bizirik irten nintzen ere jakitu nahi nuen, ezta, 5 metrotatik erori eta horrelako momentu gogorra pasata gero zergatik bizirik, ezta. Eta bai, argazkitxo bat, gaineran, Abentoneko azken aldapan edo Bizkaitarrek aterateakoa, arrateako batzuk ateratakoa, idatzi bat egin nion, eskerrak eman zuloari, eta plastifikatuko utzi nuen, beste noizbait ere, bueltatzen banaiz, argazki aldatu, edo hitzak aldatu, edo han utzi nituen. Bueltatuko zeinateke, kuriosidades? Bai, nik uste dut, bizirik jarraitzen badegu, bueltatuko naizela, ezta, egia da, Cabralesela bueltatzeko gaitasunik ez dudala eduki, oraindik, 4 urte pasa dira, eta bakarrik jo naiz zulo hori bisitatzera, eta gauez iritsi ginen, bertan furgonetan lo egin, eta egunez ospa egin genuen, ezta. Bertakoekin egoteko ere oraindik indarra falta dut, tarteka deitzen diate, jode, esku zabalik jasoko zautu, etxea daukazu, ez dakize. Baina, bueno, ihes egin zuena ere bertakoa da, hura ikusi ezkero, ez diot gorroto berezirik, baina aprezio askorik ere ez. Zer esan, ez dakit gogorik eukiko nuen, zer esan ez, beste batzuk seguru postuko lidaterakan, gogorra egin zait oraindik, eta bueno, 2022ko promesa hori jarri dut, ezta? Cabraleseko lagunei bisitatxo bat egin, ezta, batzuk badaudela maite nautenak eta gustora joango naiz.
Saiatuko naiz gutxienez juten. Eta nola gogoratzen duzu ja ospital osteko sasoi hori guztia? Ze azkenian kolpe ederra hartu zenun. 15 metro errexe esaten da, baina distantzia handia, eta gaina ertzu ugariko zulo txikia eta kolpe makina bat hartuko zenituen hor. Bai, zorionez... Zure gorputza gaizki ikusita, ez? Esan nahi dute, persona bat ohituta dagoena oso maila altuan eta korrika egitera, bapatian eukitzen den bajoi horrekin. Nola gogoratzen duzu hori? Nik uste 6 aldera, 5 aldera edo esnatu edo berpiztu nitzela, eta nik ia esango nuke Euskadi Irratiko dei bat, ezta? Izan zela lehen mugikorrarekin edo lehen kanpo harreman bakarra, non ez dakit Kepak o Maitanek, ez dakitzen nork deitu zidan, eta elkarrizketa sartu zidan, ez da Osasunaren partido bat ustetari zirela botatzen. Eta jokien elkarrizketatxo bat, eta ospitalean, eta kontatu beharra, ez da, neukan. Nik uste dut oraindik, harro negola, irten nitzelako, ez da, jabedu nitzan, ze pasan nuen, eta kontatu beharra neukan, ez da, lortu nuena, edo bizitakoa, eta egia da, elkarrizketa hori, eta ondorengo orduak telefonoari itxatxita, mezuak jaso, mezuak erantzun pasan nituela han pasatako 3 egunak, ezta? Beharra neukan, kontatzeko, ze gertatu zen, ze bizi nuen, eta uste mesede egin zidirela, ezta? Nik uste dut tristurak eta momentu gogorrak eta garrantzitsua dela kontatzea, ezta? Barruan gordeta ezer gutxi lortzen dela, gehiago gaixotzea besterik ez, eta nik lehen momentutik kontatzeari ekin nion eta izugarrizko mesede egin zidan, ezta? Eta agian orain ondo egotearen arrazoi bat, hori da, ezta? Kanporatu egin dudala, nire minak, nire tristurak, nire arazo psikologikoak edo fisikoak, eta horrek bere onurak ematen ditula, ezta? Gorputza bakean uzten du, bake sentsazioarekin, eta nik hori lortu dut, ezta? Ez diot beldurrik, heriotzari ez dakit, istripua gogoan dut, askotan, edozein altura hartutakoan oroitzen naiz eta pentsatzen dut, ezta? Ostras, zubi hau eriko balitz, ni ere egoera egonkor edo arrisku kanpoko egoera batean, edo ez negoen ez eskalatzen, ez alpinismo egiten, ez zer arriskuko egiten, eta ero nintzen orduan oraindik lantokian edo tokatzen zaidanean zaintza bat egitea 3. pisuan leihotik begiratuta, ostras, etortzen zait, ezta, pixka bat zomorroa, baina, bueno, ez diot beldurrik, mendiari bai, pixka bat bai, gehiago oraindik, baina, bueno, heriotzari ez, eta hemen gaude, ezta, jabedun, heriotza hor dagola, edozein momentutan itxiko dela, eta iritsi bitartean, eta hobekien bizi behar dela, goien gozatu, maite dituzunak, maite dituzula esan, eta alik eta arazo gutxienetan sartuz, ezta, hori da uste nire lema. Eta elkarrizketa batean irakurtzen dizun nola laguntza psikologikoa ero jaso zenuela, ez? Hasiera batean, psikologo batek edo aholkatu zizula joatia zuloa bisitatzera, ezta? Bueno, hori beharra banuen, lo oso gutxi egiten nuen, lehen hilabetetan, ez dakit ordu bat, 2 ordu horrela, lokartu segituen egiten itzan, oso berandu ez gara lokartzen etxean, umeak ere baitugu, 10, 11, ohera sartu eta 12 ordu baterako esna nintzen, ezta? Esna eta gero ja lorik ez nuen hartzen, ezta? Orduan, konturatu nintzen, egia da, ohean, ez nuela olako antsiedade egoerarik eta zulora behin eta berriz erortzen nintzen, baina, ez nion kalterik nire buruari egiten ziolik pentsatzen unez neukala, baina konturatu nintzen lo falta hori zinezkoa zela horrela jarraitzea, eta tratamentu psikiatrikoan edo psikiatra bati bisitatu nion, arek psikologo baten terapia ere mesedetakoa izango nuela, tratamentua jarri zidan, eta bai, psikologari galdetu nion, ezta, beharra sentitzen dut, kalterik egingo dit, mesede, eta nire eskutan utzi zuen, ezta, bisitarena, esan zidan eskatzen baizu gorputzak egin, ezta, eta alaxe egin nuen, ezta, eta bai, ez dakit asko lagundu zidan edo gutxi, baina, hor daude, ezta, belauna puskatzen dugunean, traumatologora juten naizen bezalaxe, buruak funtzionatzen ez duenean, edo nahi bezain ondo funtzionatzen ez duenean, horretarako dituzte ikasketak eta profesionalak eta damurik eta ez dut, eta zorionekoa, ezta, beraien lana. Niri ere lagundu izan diate eta azkenean tresna batzuk ematen dizkizute, ez, aurrera egiteko. Eta bat da kontatziaren ere bai, ez?
Bai, nik kontatzearena hasieratik egin nuen, ezta. Agian amaren heriotzarekin, ezta, minbizi bat izan zuen buruan eta nire gurasoek edo familiak bai du, ezta, gordez, esan, lotxa, zer esango ote dute, bizilagunek, ez dakit zer. Eta nik hori egia da, nahiko gaizki eramaten nuela, ezta, zergatik ez esan, gaixo gaudela, ezta. Eta orduan, niri tokatu zaidanean, lehenik eta behin, ezta, egin izan dut zabaldu, eta zabaldutakoan beti laguntzak ere iristen dira, ezta, ez zer esaten, agian laguntzari gabe, ezta, eta beharrezkoa da, ezta, momentu zailetan honetan beti dago jendea, ezta, ni ere lasterketak irabazi izan dudanean, eta jendea nahi gabe etortzen zaizu, ezta, lagunak eta interesdunak, ezta, horrelako asko dago, eta bizkarrean jode, Lizeaga, puto amoa, eta horrelakoak esan. Baina lagunak uste dut, momentu gogorretan, ezta, behar direla, ezta, eta momentu gogor horietan ez baezu kaleratzen edo zabaltzen, gaizki zaudela, lagun horiek ez jakintasunean, agian laguntasun gutxio emango dute, ezta, orduan nik ez dakit sos dei batzen edo ez, baina bai lagunak edo benetako lagunak eta ez lagunak jakitun egiten ditun. Eta ez naiz lotxatzen, ezta, eta orain ere esaten dut, ezta, nahi bezain ondo ere ez nagola, lesioa ditudala, eta ez naiz lotxatzen, ezta. Gaur egun sare sozialak eta oso modan eta beharrezkoak direla ematen duen honetan, uste dut, nik ez ditu asko jarraitzen, baina gauz onak bakarrik esaten direla sare sozial horietan. Eta ni pixkat horren agian oposizioan nago, ezta, gauz txarrak ere esan behar dira, bizitza ez da dena arroxa kolorekoa eta liruragarria, baditu momentu gogorrak eta bizitzen zoriontsu izateko momentu gogor horiei, nola aurre egin eta nola gestionatuan dago nik uste dut koska, ezta, momentu gogorrak denok ditugu, bikain bizi direnak, langabezian daudenak, ez dakit polguapoak direna, itxusia direna, dene ditugu momentu gogorrak eta momentu gogorroien gestioan dago, ezta, bizitzaren zoriontasuna, eta orduan zergatik ez egin publiko, ezta, denok ditugu arazoak eta denok jakin beharko genukela aurre egiten, ezta, lotxari gabe gainera arazo horiei. Denok egiten dugu kaka, Bai, eta oso erresa da, eta gizartearen, agian hezkuntzaren akats bat izan da, ezta, dena guapo jantzi, orraztuta, afeitatuta, depilatuta, kotxe honez, angula jango ditugula esan, ez, zabaltzen denak, aberats plantak egiten, eta alik eta etxe hoberenean bizi, bidaiak alik eta potentenak egin, baina benetan arazoen kudeak eta horretan, ez da, dago zoriontasuna eta ez azaleraztea, ni ondo itxuraz gutxinez ondo bizi eta gero etxean lotxatuta eta triste eta dagoen ugari dago eta ni naiz gutxinez lotxatzen, ez da, momentu gogorrak eta zailak eta ditu dudala eta oraindik borroka horretan jarraitzen dudala esateaz. Zerbait hona ekarri dizu, istripuak? Gauz gehiago ekarri dizkit txarrak, ezta, onak baino, egia da 4 urte eta oraindik osatu gabe nagola, ezta, orain gaur bertan ere, arazo fisiko desenterekin nago, ezta, eskubiko alde guztia nahiko gaizki daukat, hankazpietan, metatarsoetan mina, aldakan mina, vertebra bat hautsi zait edo hautsi izan du da, orain dela gutxi, seguruna istripuaren ondorioak direla eta, beraz 4 urte eta gogor, ezta, gogor bista ere galdu nun, bistaren galtzearekin batera, gaixotasun larri, minbizi, buruko minbizi, esklerosis anizkoitzaren zuzmurroiek ere izan ditun, eta orduan momentu gogorrak eta zailak izan ditut, ezta, baina, kudeatzen jakin dut eta zoriontasuna bilatzen ere jakin dut nire momentu gogor horietan, ezta, eta jabetu naiz, ezta, bizitza perfektua zein dan jakinez arren edo baino bai amestu, badagola, ezta, lortzea bizitza zoriontsu eta pozgarri bat perfektua izan gabe, ezta, eta hori bai eman dit, ezta. Lehen ere asko baloratzen nuen bizitza, egia da, istripu aurretik ere ezer gutxirekin zoriontsu nintzen, ezta, eta orain are gehiago, ezta. Gehien erakutsi dina, heriotza hor dagola, ezta, agian ez dakit gure zai edo ez, baino denok ditugula, ezta, aukerak, gaur hemendik jaisten, edo dozen gaitz larrirekin, edo istripu bat, edo zorigaitzoko bihotzeko bat, edo, eta jungintezkela, ezta, orduan, zer egin, alik eta ondoen bizi, ezta, hori iritsi bitartean, eta orduan eta urrunago izan heriotz momentu hori, egoera ona bada,
gautxi diezaiegun, ezta? Daukagun egoera edo zorioneko honi. Aurrekoan lagun batek esaten zidan, Mikel, baina benetan apreziatzea aldituk gauza txikia guain da. Jo, da, gelditu nintzen horra da. Apreziatu bai, baina batzuetan ere berriz modu automatikoan ere jartzen gera. Bai, aztutzen zaizkigu, ezta? Egia da, aztutzen zaizkigu eta nik uste oroitu beharra ere izaten dela, orduan tarteka berriz ere reseteo bat egin eta zer baloratu, zer nahi, zer den garrantzitsua bizitzan, ezta, hori aztertu beharra dago. Eta tarteka aztutzen zaizkit, baina buru-buruan ditut, ezta, ez dela gauza asko behar, ezta, nik nengoan lagun bati esaten nion, 3 seme-alabak osasuntsu daude, gustora juten dira eskola, zoriontsuak dira bizitzan, esperientzia ederrak ari dira bizitzen, bikotearekin harreman ona daukat, mendira nahi baino gutxio juten naiz, baina bueno, tarteka onera etorri eta eserita egon, edo belarri batean eguzki hartzea ere ja nahiko pagoix da niretzat, eta horrekin gustora nago, ezta? Lortu nahiko nuke, ezta? Azken apirila, udaberria bezala mendian korrika ibili, hemen Muruntzatik gora ibili, eta bera, maiatzea geroztik ez dut buruntza zapaldu, baina, bueno, horrien faltan badaude, ezta? Zoriontasuna ematen duten gauz txiki asko. Oso politia izan zen, egin zen duen lasterketa hori, hemen herrian bertan, gainera. Bai. Eta gainera oso irudi politiak daude, ez? Nola ibizinan hainbeste jendekin danak zu animatzen, da... Bai, ez ustean suertatu zen, ezta, Jaenera konpetitzera joan behar nuela, nik grina Euskal Herrian konpetitzekoa neukan, eta Jaenera jun aurretik pentsatu nuen herrian, ezta, batipat eskertza emategatik, hor egon diren lagun hoiei, ezta, nire deialdi edo gaizkin egoen deialdi horretan, lagundu zidaten herri osoari batipat, eta herrian egin nuen, ezta, inguruko 5 mendiak, izenburu ere politxa jarri genion, ezta, ezinakina ez egina, eta giro paregabe batea zen, lantalde polita egin genuen, grabazio bikaina atera zen, bolondresak izan genituen denak, tontor guztietan grabatzen, eta herria ere bolkatu zen, ezta, eta ez ustean, agian ere bizitzako egunik politenetako bat sortu zen, ezta, orduan nik eskerrak eman nahian, berriz ere zorretan gelditu naiz, ezta, herriarekiko. Babes hori, nola sentitu zenuen? Jendiak emantzizun babes hori? Hori handienetakoa da, ezta? Maitatua sentitzea edo apreziatua edo hori zaila da, ezta? Hitzekin edo ezin da erosi hori, eta nik lortu nuen, ezta? Ikusten nuen gainera korrikan indoala, jendearen arpegietan, postasuna, ilusioa, gogoa, egun hori bizitzeko, eta oso berezia da, eta gauzak gehien bat erosi egiten ditugu ondo sentitzeko, eta hori preziorik ez dauka, eta erosi ezina lortu nuen eukitzea, eta beti izango dut gogoan, ez da, egun hori. Niri dokumental, Andonik eta egin zuten dokumental horretan momentu politenetako da, Basabira iristen ari zeanean, da zure irumiak hor daudenean, eta batek hau paitatxo esaten dizunean. Bai, hori da, ezta, niretzat ere, banekien han egongo zirela, baina, bueno, ausartzea, ezta, opaitatxo eta bikoteak ere gozatu, ezta, nik hitz horiek ditut pixka gogoan. Eta, bueno, polita, beraientzat ere gogorra izan da, prozesu guzti hau, eta, bueno, hor egon dira, laguntzen, eta egia da, aurrera atera garela, o ateratzen ari garela, eta beraien indarra eta asko baloratu detela eta asko eman didatela, ezta? Eta bueno, umeek korrika gutxi ikusi didate, zaharrenak bai, baina beste bitxikiak ez dute inoiz ikusi, ezta, aita txapela batekin edo aita podium batean edo, baina bueno, ikusi zuten herrian korrika eta bueno, zeo zer badala, ezta, badakite, eta beraiek ere kirola gertu bizitzen duten, ikuste dut preziatua dela kirola egitea eta. Iruditzen zaizuzuk zerbait transmititzea daukazula zure umei orain pasatu dezun esperientzia guzti honekin? Zerbait ikasteko badaukatela, zuri esker? Bai, seguru baiet, ezta. Semeak adibidez esate du futbolista, ezta? Futbolista izan nahi dut, ezta? Eta esaten dio futbolista izatea edo ez izatea gutxienekoa da, ezta? Zoriontasuna bilatu behar da eta zoriontsu izatea, ezta? Eta aipatzen diet askotan, ezta? Eta ez dago nahi bezain ondo, baina bueno, saiatzen da zoriontsu izaten,
bizitzan kolpe ugari izango dituztela eta kolpe horien gorputzak jasotzeko malgutasunean dagoela, ezta? Adaptazio horretan, ezta? Zoriontsu izateko eta seguru barneratu dutela, ezta? Pila bat gauz, asko galdetu izan dute ondoren, ezta? Zer gertatu zen, zergatik hau, zergatik bestea, eta umeak esponjak dira eta asko ikasten dute, ezta? Guk sartu nahi diegun gauzak agian ez dituzte barneratzen, baina beraiek interesa dutenak eta zuloko historia hori bai interesa piztu zaie, bai galdetu dute eta ondoren ikusi dute, ezta? Aita negarrez, aita minez, aita medikutan, ezta? Hori horrela erlazionatzen dute. Baina badaki, ezta? Aita zoriontsu eta egin duen bizitza zaharro dagoen aita badaukatela, beraz, beraiek ere aterako diote zukua egoera honi. Lehen aipatzen nizun nola Ibon Oregi elkarrizketatu dugun persona batek, hanka galdu duen markinar burugogor batek, nola nire bizipen antzerako eukizun emaztearekiko, ez? Nola berak esan zion bere emazteari ez dezetako balio alde, eta nire berdina pentsatu nuen, ez? Zuk zure partetik horrelako idearen bat eukizen duen bikotekideekiko? Ez, egia esan ez dut izan, ezta? Antzuloan pena izan nuen, ezta? Hain azkar, hain gazte, alargun gelditu. Gainera hor ezkondu behar genula eta ez genula, horko biudadea edo alarguntasuna kobratu horrelako txorradekin eta ibili ginen, eta ondorenak utzi genuen, ez dakit oporrak enpalmatu, hezkuntzan gehi 15 euro, ez da izemat izatezian, eta damu hori izan nuen, ez da, antzuloan, ez da, momentu batean esan, tontoa, ni behitu hau geldituko dagoen, diru laguntzori gabe, ez dakize. Eta geroztik ez da, eduki utziko nauen beldur, sensazio edo pentsamentu hori, ezta? Alderantziz, ezta? Askotan berak esatea, sufritu arazi dizkidazunak eta gero uste baiazu, hostia emango dizkizudana, ezta? Hori bai, ezta? Horiek esaten dit, ezta? Hainbeste lan eman, hainbeste disgusto, hainbeste mediku, hainbeste sufrimentu, egia esan asko sufritu duela, agian ni baino gehiago, ezta? Nik, onartzen nuen, ezta? Baina berak egia da kolpeak jaso ditula, ezta? Bat istripua, ondoren gaitz horiek, ondoren medikutara jun, etorri rehabilitazioa, berriro erori, eta berak agian ni baino gehiago sufritu du, ezta? Orduan ez horrelakorik izan eta gaine alderantziz, ezta? Dena zordiot, ezta? Bikoteari, bera horregonda, momentu oro, behar baino gehiago ere, sufritu arazi diot, eta dena eman du, ezta? Ni zoriontsu izateko beraz asko eskertu beharrean nago eta horrelako pentsamenturik momentuz ez daukat, ezta? Iskanbilak izaten ditugu, leku guztietan bezala, baina, elkar ondo ulertze gea, urte mordo badira elkarrekin, eta elkar ulertzen gean bitartean, iraun dezagun. Nik emazteari esaten nion utziko ninduela erori pentsatzen nula, baina berari esker ere aurrera egin dut, niri ikaragarri lagundu zian nire emazteak. Bai, nire kasuan berdin, ezta? Egia da positiboa naizela, nahiko mentalki indartsua naizela, baina bajualdi latzak izan ditut, ezta? Negar ugari egin dut eta kalera irteteko gogabeko egun ugari ere, eta oraindik ere, ezta? Orain dela hilabete ere, bizkarrezurreko vertebra apurtua nuela esan zidatenean, eta aldaka ezin apoiatu egon, eta igual 2 aste sofan pasa ditut, ilusio asko galduta, ezta? Berriro, gaizkiz, arrazoi gabe, 4 urte eta gero, ezta? Pixkat ulerte zina iruditzen zitzaidan, eta eta hor egonda, ezta? Oraindik ere hor dago, ezta? Aguantatzen du, animoak ematen, eta gauzak argitasunez ikusten edo ikusi arazten, eta egia da, pasada hilabete, pixkat hobeto nago, eta eguzkiare irten da, hilabete utritxu baten ondoren, eta nik ere argia ikusten hasi naiz, eta berriz ere lortu dut, ezta, beste golpe txiki honi edo ertain honi aurre egitea, eta berriz ere bera hor egonda, ezta. Eta orain, etorkizuna edo nola ikusten duzu? Esan kirolarloan eta oraintxe bizkarrezurreko min horrekin eta arazo horrekin korrika egitea zaila daukazu. Baina hala ere,
seguro nago horre egongo dela arren bat, ez? Pizkat koska egiten dizuna eta lagunduko dizuna aurrera egiten. Ba bai, eta hundia, ezta? Galdetu izan didat, ezta? Zure ametsa zein da bizitzan, ez dakiz, beti esaten dut, ezta? Nahiko ametsak bete ditudala, ezta? Edo asetu dudala nire bizia, ezta? Nahiko gustora nago egin dudanarekin, beraz heriotza ere iritsiko balitz, ba nahiko ase eta pozik eta egindako azarro joango nitzateke. Eta hor gelditzen zaidana, agian korrika, mendia, errendimentua da, ezta? Ez nuke nahi, ezta? Istripua izatea nire erabakia baldintzatzen duena eta agian hala izango da eta hala izaten ari da, ezta? Eta onartze prozesu horretan nago, baina gustatuko litzaidake ni izatea, ezta? Erabaki hori hartzen duena, ezta? Baitu, aspertu naiz korritzeaz, aspertu naiz hain azkar ibiltzeaz mendian o kirolean eta beitu, nahikoa gozatu dut eta utzingo dut, ezta? Eta hori ez dut lortu. Istripua da, ezta? Pixka bat jarri naula, hori, erretiroaren atean, edo erretiroan ja da agian, eta ezin onartu nabil, ezta? Gogoa baino agian ansiedadea eta agian bizitzako amets bakarra hori bihurtu da, ezta? Berriro dortxala jantzi, jendaurrean korritu, Euskal Herrian korritu, maila alik eta hobena eman, eta hor nabil burruka horretan, ezta? Gero eta onartuagoa dakat, agian ezinezkoa izango dela, zeba ez dut bururik altxatzen, ezta? Azken 4 urtetan, 6 hilabetetan bakarrik ahal izan dut egin korri, ezta? Lehengo abendutik maiatzaren erdira, arazo handiekin, 6 hilabete horiek ere, eta orduan agian nire amets hori lortu garria dela edo zinezkoa dela onartzean, baina borroka horretan jarraitzet, kirolak izugarri eman dit, ezta? Kirolari erlazionatutako bizitza bat eduki dut, ezta? Ikasketak ere hala egin dituen, lanbidea ere hala dut, ezta? Kirolari erlazionatua, irakaslea, gorputz hezkuntzakoa. Kirolik gabe, ez dakit bizitzak zentzurik izango lukeen, nire kasuan, agian adaptatuko nintzen, eta paraje lasaietan liburu batekin, baina geldik egote hori ere ez dut oso gogoko momentuz. Eta borroka horretan nabil, ezta? Nola osatu, noiz osatu, zer aldudan egin. Segama berriz egiten badezu, nik bultza egingo dizut, aurrera joateko. Bai, nik uste dut, eta lortuko dudala, ezta? Agian bikoteari esaten nion, ezta? Biok berak dortxala dauka, nik agian eskatu inberko nuke, ezta? Ez dakit, korrikalari azkarra izan hoi izateagatik edo... Antolakuntzakoa portatuko dira seguro, nirekin portatu zian. Ni beti portatu izan du naiz berekin, niri zegamak asko eman dit, ni ere saiatu naiz zegamari dudan guztia ematen. Eta noizbait eskatuko dut agian, ezta? Seguru naia denborak aspaldi egin ditun, onak, beraz denborak galdua ditu. Zozketan ere sartzeko gaitasunik ez dut edukiko, zeba seguru na zozketa egin aurretik ez dudalako izenik emango. Baina bikoteari esaten nion, ezta? Aurten beharko dezu eta nire 8 ordun egiteko gai, eta esaten zian, nik igual bai, baina zu ezara gai izango momentu honetan. Eta, iritsiko da eguna, ezta? Zegamak jarraitu dezala antolatzen, egiten duen festa puska hori. Eta ez dakit 4 ordutan seguru ez, baina 8 azpin badaukat, ezta? Badaukat buruan, noizbait egingo dudala, eta saiatuko naiz borroka hori izango da agian nire bizitzako erronka, ezta? Hemendik aurrera gaur egun indar guztiak hortan bideratzen ditut, ezta? Ia indar guztiak, nire borroka dago osaketan eta berriz kirolari nola heldu nahi horretan, eta helburu nagusi agian zegama bat izan daiteke. Nik 7 orduan amaitu nun, eta seguro nago zuk ere gaitasuna badaukazula. Motorra bai, eta buru gorra ere bai. Bai, eta sufritzen ohituta ezta, baina ordu bete oinez ibiltzeko ere ez naiz gai, momentu honetan, eta ez nitzake gai izango, ezta, oinez zegamari buelta emateko, eta hori, tristea ere bada, ezta. 4 ordutan ibili eta orain gai ez izatea oinez ere egitea, pixkat bajoiak ere jotzen dit, baina errealitate hori ala da, hemendik 1000 hilabetera seguru erdi trostan ibiltzeko gai izango naizela, eta hemendik 6ra, ezta, zegama batean
ikusi edo elkar ikusten gean, edo nik horritzu ikusi edo alderantziz, edo... Ni ikusten, nik ez dut berriz korriktuko. Orduan sinatuko nuke, nik horritzen eta zu ikusten. Ojala. Azkenian batzutan ere, denboran perspektiba, pasatzen dianean hilabeteak eta urteak eta atzera behiratzen dugunean egin dugun bideo hori, ez batzuetan esaten dugu, ostras, sorpresak ere, zenbat egin deten aurrera. Bai, nik ere momentu batzutan pentsatu izan dut, ezta, guztiz osatua nagola, agian begikoa, hori onartu daukat, ezta, hor geldituko dela, betirako eta bista galduko dudala, ezta, kirola egiten duten guztietan, baina, bueno, ohitu naiz eta begi bakarrez ederki moldatzen naiz, ezta, o moldatu izan du naiz, ibili naizenean kirola egiten, ezta, oso gutxi izan da. Baina momentuak hain argitasunekoak izan da gero horrelako kolpea jasotzen dudanean, berriz ere epe motzean bezala, ezta, atzo gertatu balitza bezala tortze zait burura, ezta, istripu madarikatu bizitzaren zati puska bat kendu dit, eta baina, bueno, ez da bakarrik txarra, gauzonak ere baditugu, baloratu behar ditugu, eta dena ez da azkar kirola egitea, ez da mantxo egitea, eta lortuko banuke ere agian ase betetzeko ere balio dit. Urrengo elkarrizketa izan da dira ongi tontorrian. Bai, aipatu zenidan, ez da, nun egin, da esan izun, gogoko eta leku matea ongiko tontorra dudala, izugarriz maiztasunez igo izan du naiz. Azken 4 urteetan esku bakarrez kontatuko nituzke agian, baina esan izun, ez da, gaitasunik ez daukat, ongira igotzeko. Beraz, hemen Santakutzeko ermitan kotxez dago etortzea, eta ez da egokiena, ez da, kotxez iristeko lekuetan elkarrezketa egitean eretzat, badaude leku politakoak, baina hau ere berezia da, polita da, eta... Balio desala pixkat arra indartzen. Hori da, eta hemen ongi adarra baliarra ikuste ditut, eta iritsiko da eguna, beraien gainetatik pasako naizena. Eta ikusi dezagula. Eskerrik asko, Mikel. Eskerrik asko, Jogin. Estimatu hasiok. Eskerrik asko.